De bizitza sexualian eta sartuta, ba, bueno, nik uste temen azten diela gutxi gora berako aldaketa nagusiak, bale? E, adibidez, gizonezkoen kasuan, 30 eta 40 urte bitxartian, azten da, bueno, esaten da, ez, sexu desira putxo bat murrizten, ez, beti lotu da, ez, azkenean gizonen, ez, nahi sexual eta ase ezin horri hori bat ezbe gaztaruakin, eta, ba, bueno, apurat moteltzen doia asuntua. Segatik, ba, eustet aipatu izan gauela hemen gizonezkoen zikloan engaunean berba, testosterona maiak urtero uneko bidu jaselako murrizten, hogeta mar urtetik aurrera. Noski horrem egin dauko estresakin lotuta, loturialen esan duenakin, ez? Ien bizi moduakin eta oso, oso lotuta. Baina, emakumezkoetan aldiz, hogeta marretik aurrera izaten da sexu desio handixeneko ero amarkada bat, Asterlan, bueno, ikerketa baten arabera. Hau noiz barkatu esan dezu? 30 urtetik aurrera.